Hau dena hasi zen 2021 urtean, urriak 14ean etorri ziren aurkezpena egitera diputazioa eta udaletxea, nola Donimaneko saneamenduaren aurreproiektua aurkeztera. Orduan hor ikusi genuen gabezi garrantzitsu batzuk bazirela, hau da, gaza etzen alde zarrera sartzen, gero etxebizitza batzuk saneamendutik kanpo gelditzen ziren, eta gero ematen zuten epea aurra egiteko agiz luzea iruditzen zitzaigun. Orduan erabaki genuen talde bat egitera, eta ja aurkeztu genuen hemen udalan, idatzi bat, 652 bizilagunen firmekin, eta eskatu genuen bilera bat egotea baita ere. Eta gero ja ikusten genuen, ez genuen lortzen erantzunarikan udalaren aldetik bilerantzako, berriz sartu genuen, bertze idatzi bat, urtarrilan, eta azkenean lortu genuen otsailean edo horrela izango zen bilera bat izatea udalarekin. Eta hor garbi ikusi genuen, esaten zutela ezin zela sartu gaza, teknikoki, bai hemengo teknikoak eta hangoak ere aldundikoak erraten zutela ezin zela sartu gaza, eta bertze gauzekin ikusiko zela, baina ez ziguten ezer garbirikan esaten ez da ere? Egunerokora eske ohitut egiten zea, esan etorrela ezagutu dugu gehienok, eta askotan hori gertatzen da ere bai, askotan jende bat batzen da borroka eta gero lasaitu itentzea ez delako eragin bat hain potentea egunean edo oso ohituak gaudelako. Gero azten zean pixkat elkarrizketa batean sakontzen edo, orduan ikustezu denak asaldatzen gala, baina ordura arte, azkenan egunerokoa ordijua jaten gaitu beste 1000 gauzekin, eta ez da hain zea. Baina, gero ere bai, nik esango nuke ura uholde arazo gehiago ez da gehiago, eta barta, hor ere, plazako etxe edo bajo askotan ura arketetatik bertatik ateratzen da. Itxasoa gora, punto. Baina, eske gaina ez dago ezer bideratua beste inoa. Orduan, teilatutako ur guztiak ere, gehi komunetakoak eta dena batzen da ur horta. Zehoze, kenduta baleo eta banatuta eta jasota, ur gutxio litzateke geizten dana. Ez dakit, badakit beste gauza batzuk beharko liratekela horre bai. Beste neurri batzuk ez diala horiek, baina horrek ere eragingo dula, ziur. Eta gainera, ez dugu ulertzen, herria beti izan du da, hau da betikoa, ez? Orduan, teknikoki izango ditula zailtasunak? Bai, izango ditu teknikoki zailtasunak. Baina bertzeleku askotan egin dire gauzak eta teknikoki zailak zirenak, ez? Orduan, hori argudiatzea behin eta berriro, ez? Gaur egunean teknologia izugarri aurreratua dago. Eta nahi izan ezkero egin daiteke. Behar dena da borondatea eta konpromisoak betetzea. Nik ez duten ulertzen da, nola egin daiteke, nola administrazioak egin dezaketen kontua horrela. Gauzak publikoki atera, jendiari gauza hori denak erran, eta gero ez bete. Eta inolako ondoriorik ez izatea. Erantzukizunik gabe da. Eta behin eta berriro. Hori ulergaitza, gu herritarrak zerbait gaizki egiten dugunean administrazioa aurrean, etortzen zaizkigu berehala ondorioa. Eta zer gertatzen da hauekin? Ez dago ondoriorik? Ez da zer gertatzen? Eta ni bai eskatuko nuke bertze gauza bat, hori udalak idatzi hori bidali dionean Asensio hori eskatu du aldundia ere etortzea honat jendea aurrean publikoki hitz egitera. Baina ja gauza serioekin. Erranez, hau horrela eta horrela ginen da, eta horrelako datetan eta ja. Ekartzia dena ja lotua, eta jendea aurrean esatea hori. Bereik izaten ziguten aurten egitekotan hasiko litzatekela, lizitazioa aterako litzateke guda eta gero, edo ez dakit noiz aurrekuseko litzateke, eta urte amaierarako kontratazio, datorren urtean hasiko litzatekela edo gutxi gora bera. Baina, hori lotzen da, baina betikoa, bestearen bermea, beste egingo denaren bermea, hor lotu nahi dugu. Hor lotu nahi dugu. Hori egitea eta zea honezke ondoat iruditzen zaigu, baina hori lotu nahi dugu. Gu berez hartu eman zuzena udalakin genuen. Suposatzen zen udala dela gure gertuko administrazioa gu defendatzen gaituna eta herria defendatzen duna, gu beti jo dugu udalea,
tarteka jodegu ja foru aldundira presio bide gehiago egite aldea, baina gure instituzioa udala dela ulertzen dugu, gure gertukoa, eta gero udalak bideratu behar dula foru aldundiakin aurreko guztia bezala. Eta orduan, bilatu zen irten ikusi genuen atera zuela azaroan 2022an foru aldundiak atera zuen informazio tramitera eta Gipuzko aldizkarian nola egin martzuten proiektuaren lehenbiziko fasea izango zela Bonantzatikan plazaraino, eta ikusi genuen argi eta garbi ez zutela kontutan hartu guk egindako eskaera bakarrikan ere. Orduan horren aurrean, abenduan, 2022an abenduan, alegazioak sartu genitun, zuzenean foru aldundian, eta gure eskutikan, bizilagun, 374 bizilagunek edo baitare, sartu genitun alegazioak foru aldundian, esanez, nahi genula kontutan hartzea gure eskaerak, urteak garamagula esperuan, 2009an eta 2018an ere egin ziren proiektuak argitaratu zirenak eta ez ziren gauzatu, eta orduan behar genula erantzun bat, baina kontutan hartzea, eskaerak. Bizilagun asko egin genulako alegazioare. Eta horren erantzuna izan zen, 2023an, atera zutela apirilean, lehenbiziko fasearen onespena. Hau da, atera zuten hori, onespena. Ja, aurre proiektua landuta. Hori apirilean. Eta horren aurrean, erabaki genuen, gainera gertatzen zen ertzea gauza bat. Guk egiten genituen idatziak eta horrela igual hemen udalan ere, etzitzaigun erantzuten. Eta orduan ere bilerak lortzeko nahiko lan izaten genuen. Nahiko lan, bilerak lortzeko ere, eta azkenean Arartekora ere joan ginen, babesaren bila, Arartekoak idekizun espediente bat, eta hitz egin zuen aldundiakin eta udalarekin. Eta, gero ikusirikan ez genula ezer lortzen, eta horren aurrean erabaki zutena boletin horren atzetikan, egin genuen jarri recurso de reposición, berrezartze errekurso bat, Ez zigutela onartu, gu ez ginen osatuak elkarte bezala. Orduan hor elkartzen zuten, eskatzen zuten ez dakize papera eta dokumentazioa aurkeztu behar zirela, guk horiek ez genituen. Baina han garbi, naiz eta guri ez ziguten onartu, eman zizkiguten erantzun batzuk. Eta aldundiak hori esan duenean, eta jarri du, atzeratu dela pilo bat, udalak egin duelako baitare, gauza askoz gehiago eskatu, eta horiekin artean, erratzen du, bai elektrizitatea, argiteri publikoa, eta hori ez da horrela. Hori horre proiektu aurkeztu zutenean, eta proiektua lehenbiziko fasea onespena eman zitzaionean, hori hor agertzen zen. Horretzen agertzen zen gasarena, eta kanpoan geritzen ziren etxe bizitza horiek, eta data horiek. Eta hori da guk egin genuna eskaerak horretan zijoazten. Bertzi hori ordurako agertzen zen. Baina gainera suposatzen da hori dena azterketak egina daudela. Egina dire estudio geologikoak, hori denak egina dire. Orduan, kontua da, lehenbiziko aurreproiektuan fase batean egin martzen dena. Gero erabaki zuten bi fasean egitea. Eta orain erabaki dute fase txikitean egitea. Zer erran nahi du horrek? Zenbat luzatuko da, ze bermeak izan behar ditugu erraten du mazala oianek jarraipena batekin egingo dela dena, bukatu eta orduko egon behar dura prestatua urrengo puskaren proiektua jarraipena batekin egiteko. Eta errestu, ez esana, eta ari dira €1, egiteuten aldaketa bakoitzako hitzarmen berri bat lantzen, hitzarmen berri bat ez dakizen bat hilabetean ematen dizuna, zen azkenan gero onartu behar dezu hemen, onartu behar dezuan, horrek dilatatzen du denboran. Esana, intzazue hitzarmen orokor bat, unean uneko aldaketak gehitzen junbarko zeana, izan ekonomikoak, izan leku aldaketagatik behar diran beste plus batzungatik, baina hori atxikitzeko aukerakin aldaketa horiek, baina hitzarmen orokor bat definitu. Eta ez egon €1 zen horrek denok dakigu. Papeleoak zenbat dilatatzen duen denbora obra bat, eta urte asko dira, eta hau azkenan badirudi inorri ez zaiola inporta ura kutsatzen ari dira €1,
Karo, biztanle asko kenduko ditu eta horrekin ere garbitzen da aurpegia. Erdiak kenduko dituzu hemendik kenduta gutxi gora bera. Zarete guztira, 1000 bat. Ez 1000 dakit bat, zenbat dira, 1000 baina bat, hori. bai. Manzana eta gero etxe asko... Isurtzen dutenak, bai. Bai. Orduan esatezu, jo. Orduan, azkenean dugu sentsazio bat, baina ze gertatzen ari da hemen, ze hile hartzea da hau, behin eta berriro, gauza diferenteak erraten, planteamendu aldaketak, datak denbora guztia atzeratzen, eta aldundiak alegazioen erantzunetan garbi esaten zuen eskumena saneamentuarena eta gauzakekina udalarena dela, baina gero gu iristen garenean bileratara, hori da, oianek erraten duna. Hemen, zein ari da markatzen dena. Bai. Eta erraten diogu udalari ere, erabiltzeko dituen baliabide guztiak, berak ere aurrera egiteko lan hori. Ostras, gure esatea lanean finari diala asko kostatzen zaigu sinestea. Hori da. Hori bat, eta defentsa ere, hori, ez dugu somatu gehiagitxo. Egia da gero, gertatu zala udal aldaketa, eta horregia da esan behar dela bileretarako eta bai errestu zaigula, beste harrera bat egin zaigula, maila batean, bai dagoela beste errestasun bat iristeko bileretara eta, baina bai, sentsazioa iristen zaigunan mezua ere bai, pixkat, ez dakit eskuak lotutak, pisu gehiegi dula foru aldundiak, iruditzen zaigu. Une foru aldundiak erabakitzen dudana, bai tempusak, bai zer egingo dan, bai zer aldatzen dan, eta bilera bakoitzeko orain hau erabaki da. Une aldaketak, eta esaten duzu, ostras, eskorrela inoiz ez geha iritsiko ikustea obra hau eginda. Eta orain azken aldaketari begira, guk esaten genion, ostras, noiz informatuko da herria. Gu ez dugu zertan izan behar herria informatzen duguna. Gu ari geha ordezkatzen gauzatu dadin. Gu ez geha, inorren ez sekretarioak, ez ezer. Gu gaude, hori gauzatu dadin, bermatzeko ondo egiten diala gauzak, eta orduan, beraiei tokatzen zitzaiela ateratzea. Eta, etorri da historia guzti hau pixka bat, ez? Udala atera da, esanaz, beraiek ere nik uste interesa dutela gauzatu dadin, azkenean patata beroa bestela beraien teilatura ere erortzen dela pixka bat, eta gero etortzen da Asensioren erantzuna. Ni, behitu, egin batean ez deu zertan bat gehiago sinistu behar bestea baina bata behintzat aurpegia ematen nahi da gukin, eta bestia ez. Orduan, ni alde horretatik, maila batean esaten digu zer dagoen, gustatzen ez daizkigun erantzunak ere esaten dizkigu. Zentarteka bildu gehanan esan dugu, ez daizue gustauko, baina hau da egoera. Hori ere manda, esanaet. Orduan, foru aldundia deitzen du parte hartzea, deitzea, batzar bat esatea, ze obra egingo dun, esango zan, edo inposatuko dun, zer nahi ez badezu ere, ingo du. Orduan, hori esatea, ematen zaizkigun aukera bakarrak dira, elegiteak jartzea gero erantzunak, hori, gasa ezin da sartu adibidez esatea, gero sartuko dezunean, azkenean, alegia, erantzunak landu gabeak, zapaltzaileak, une oro horrelako jarrera baduen pertsona, orain esatea, beraien eskutan ez dagoela atzerapen hau, neri kostatzen zait asko sinistea, eta gure taldean behintzat... Eta gero adibidez, guk hasieratekan eskatu genuen obra Parkin Bizkaiatekan hemendikan astea, hain zuzen, gero horrela eginala, saneamendu sare berrira konektatuko zela, garrantzi guten hori aldunditikan aipatu zuten hori ezinezkoa zela, egin bertzela handik, ura zela tarte errazena, eta horrela edozin kontua agertzen bazen, izango zutela posibilitatea hor ikasteko, eta gero ja horrengo faserako esperientzia gehiagokin abiatzeko. Hori errantzi guten, eta orain ateratzea, 2025an otsailako bileran erranez, udalak esanez, aldundiak aipatzen zula eta erabakizula hemendikan astea, baina nola, orain, horrek suposatzen duenean beste hitzarmen bat, beste proiektu bat, eta berriz, izugarrizko atzerapena? Nola ulertu daiteke hori? Postu behar geha, egin batean postu behar geha, hemen jende asko barne biltzen da, azkenan hemen 200 piko aurre ikusten zituzten sartzen ziala, eta asmoa dago goikoak ere bai zenen ja eginda dago konektatzea ere, 500 bizilagun agian hartzen dituzu. Karo, eremu honetan bakarrik. Biztanle askoz gehiago da Aldezarrean gaudena baino. Eta esaten dezu ados, baina, klaro, arriskua hor dago ere. Zer nahi dezu, hau egin, hauteskundak datozelako, hemen aurpegia zuritu, baina non dago bermea beste egingo dela. Kalea ez du inork altxatu nahi.
paretak erortzen nahi dira. Hemen ez da ikusten, bueno, baino arrakalaz josita dago, ez da, zaindu herria. Eta Piedadean bertan dena harriz ustutzen nahi da. Hor, makina bat sartzen bat kalian, horrez dago egonkorra ez da, ezerk ez dio txiko eta esaten duzu. Orduan, nola liteke, karo, inorrez dago eskatzen, badakit idatziak badaude, portura, eskaera eginda, gaizki dagoela, egoera txarrean, bai partikularki, bai udaletik, eta bar, baina esatezu, bai, baina portua ez da ezer egiten ari. Karo, zeri portua agintaritzaren, ez? Orduan, Bai. esaten duzu, portuak ez badu hori egonkortzen, apuntalatu daiteke obra bat egiteko, ados, baina horrek igotzen du kopurua gero zehazten geha egiten proiektu bat, apuntalatzeko beste proiektu bat ez dakiz zertako noiz egingo da. Guna ideuna da, hau ingo bada oso ondo. Itea, ateatzea ja, lizitaziora eta aurten hastea obrak. Baina kalea irekiko dala datekin eta hitzarmenak inta dana lotuta ustea, behintzat hauteskunde baino lehenago izan behar du, eske bestela Eman behar digute ez da ingo. berme batzuk ja sendoak, non hau izango den gero jarraipena bat egingo dela. Zertaz, claro, aurre proiektu... Denetik dago, eta goia nekatu dan jende asko, ikusten duna hori ez da gauzatuko, Hori. ez, ba... Batzu ja... Pixkat etxipen alde horretatik. Hau ez da egingo. Baditugu aurrekariak ere, Ba. eta ok ez dute zer egingo. Sentsazioa da, inork ez duela eskusartu, inork ez duela heldu nahi hor, osea, obra hori, eta orduan, sentsazioa ere hori da. Ez da ingo, hori ere zabaltzen da, Bai. baina, bueno.